Atzalde hon danoi, elkarrizketatxo bat eukiko dugu Julen Arazabal eta ni Jon Loidik. Usul Kirol elkartian balantzia eta egoran ingurun datorren denboralde begira eta bar. Eta zuekin konpartitu nire ditun hausnarketatxo batzuk. Lehenengo galdera pixkat Julen ingo dizutena da, ze balantze ite deun pasan temporada honien ingurun, eta urrungo denboraldian ingurun, zer da hona aipatzeko, talde bakoitza buruz zer esan zentzaken. Bale, aurtengo denboraldian nire ustez balentzia oso positiboa, zure Kirol elkartik eta duna, eta nik pertsonalki. Temporada hasi genuen behatzi taldeekin markatu, eta nik uste helburu nagusia bete deula. Emaitzaz harago, azkenen gure helburua bai zala hasieratik jokalari guztik eskoloira guztu etortzia, ikastia, lagunekin da momentu onak pasatzea, gozatzea, eta baita pertsona ez dela aztea, nik uste helburui bai bete deula. Gero, betire emaitzare bai garrantzitsu dira, ezta? Eta pixkat emaitzei dagokionean, nik uste urte bikaina edo egona izan duela. Azkenen kaete neska lehenengo urtekoak Gipuzkoako txapeldun gatu zian, kaete neska baita bigarrengo urtekoak azpi txapeldun gatu zian Gipuzkoako kopan, kaete mutilak zea Espainiko 34 talde honen artean salkatu zian baita, eta horrez gain bai kaete eta joven mutilak ere bai Euskal Liga elkarte bezala igo diare bai. Eta, gero senior mutilena, lehen nazionalen lehenengo urtia izan da aurtengoa, behiena, eta maila eutxi diote, eta orduan nik uste emaitza horiek ekuita bai izan duela gutzako, zure Kirol elkartentzako, urte oso txukuna. Eta gero baita, emaitza zarata gore bai, azkunde paretikan, jokalari kopuru atletikan ere bai, azkenen bai ikusi dugu, pixkanaka ere bai azkuntza bat. Azkenen aurten infantilen mailan ez dugu taldeik euki, zoritxarrez, baina bai urrengo denboraldien eukiko deula, bai nesken eta bai mutilena. Eta pixkat saltoten dugu baino, Benjaminetan bai aurten euki dugu Benjamin misto talde bat, eta Alebinetan beste misto talde bat. Eta bai urrengo denboraldian aurre ikuste gara eukiko ditugula, Benjamin mutiletan bi talde, Benjamin esketan talde bat, Alebin mutiletan beste bat, eta Alebin esketan beste talde bat. Hau da, bitikan posta ere pasa dugu, Benjamin eta Alebin talde horietan. Eta gero, kaeten esketan aurten bi edukitugu, horren urten bat edukiko dugu, baina bai juveniletan, aurten joven mutiletan talde bakarra edukidu, horren urten bi edukiko ditugu. Eta juvenen esketan berdin, juvenen esketan ere bai, juvenen esketan bakarra barkatu. Senior mutietan aurten ekipo bakarra edukidu, baina horren urten bi edukiko ditugu. Orduan, pixkat hori bai baloratu eta balorazio positibo azkenen. Bai, aurre ikuste jala talde edukitze horren urten, beraz, balorazio generalen, bai emaitzak, bai talde kopuru, bai dena kontu neukita, bai nik uste oso positiboa izan duela aurtengo urtia. Bai, hori da, geho da gazte gehiok ilegitze du eskubalorien egintze usur binean, azkunde hori da pixkat igual albiste ikonen nagutzako, Kirol arluan ondo egia, klub bezala ere bai, eta geho da famili gehiago proiektu honetan sinisten egotia, azkenian da politena. Eta ze helburu da, ze erronka dazkaun hitzeiteko momentua da bain. Maila mantentzia, kasun batian maila idiotzea izango da erronka, esate dezu Julen? Bale, gure filosofia ez da aldatu, azkenen, direktiban eta aldaketa batzuk ondia, baina gu urtez urte filosofia berrein egin jarraitze dugu. Azken finean, bai baloratuko ditugula emaitza eta nik uste denontzako diala garrantzitsuak emaitza hona edukitzia, dena guzatzea gu irabaztia, batzuk gehiago esatu gutxillo. Azkenen gure helburua, gure filosofia, jokalarik gozatu, ikasi eta hori ardoa eskualoira guztu etortzia, ezta? Eta, pixkat taldeetan da zentratuta, zehazki Benjamin, Alebin eta infantietan
emaitza batetikan helburuiko ez deu zehaztu, azkenen, bueno, aipatuten bezala filosofia bada, eta bereziki hauentzako parte hartzea, jendea eskoloia probatzea, gustatzea, denak batea momentu onak eta bizitzea, baina bai igual pixkat helburu txiki bezala, azken finean aurten bizi deuna, aurten infantiletan ez dut taldik eduki, ez mutil eta ez nesketan, azkenen elkartetan, bai eskoloen, bai futbolen, bai pelotan, bai badmintonen elkarte guztien arrogia behar da. Eta bai pixkat, helburu izta, jokalarik edo gazteak jarraitzea, eta hurrengo urteetan, hemendik 2, hemendik 3, hemendik 4, bai infantietan taldea edo bai taldeak edukitzea, bai neska eta bai mutietan. Eta gero ja salto ingo dugu kadetetan, kadete nesketan bai jarriko bilet Xabi Berritza Jamai helburu nahiko potentia, baina nik uste helburu, lortuko helburua dela, Euskal Ligan, Euskal Ligako 4 talde honen artean sailkatzea, azken bine talde oso potentia ikustet, azken urteotan maila handia ematen nahi dira, eta entrantzaia ere bai nahiko txukuna dianez, bai jarriko diet helburuei. Euskal Ligan lagunen artean sailkatzea. Eta honen arira ere bai, eta juvenil neskei lotuta, baita aurten kadete da juvenil mutiek lortu duguna, ezta? Klub bezala, elkarte bezala, Euskal Liga igotzea hori. Hasieran azkenen kadete neskak eta juvenil neskak hasiko diak Gipuzkoa mailan, eta emaitza ona lortuzkero, aukera izango dugu, Euskal hurrengo urtean, momentik 2 urtea barkatu, Euskal Ligan lehiatzen hasteko. Azkenen helburu hori jarriko diet. Gero juvenil mutilei aurten lortu duen igoeragatik hurrengo urtean Euskal Ligan hasiko dira, eta bai jarriko nien helburuei Euskal Ligan eustea. Azkenen kadete eta juvenil mutilak batera lehiatuko gara hasierako Euskal Ligako fase hortan, eta helburu izango litzake hemendik 2 urtea, juvenil eta kadete mutietan berriro denboraldia Euskal Ligan lehiatzen hastea. Eta juvenil betaldiei, azkenen 2 talde dukiko ditugu eta bigarrengo taldea territon lehiatuko, Gipuzkoa mailan lehiatuko, eta hor azkenen bai selkapenen goran egotea. Azkenen nahi irabazte guztatzea eta juvenilea nik uste sigitzeko garaia badara eta hori sigitzeko juvenil territo taldeai. Eta gero senior mutila salto egin da, lehen nazionalekoei nik uste nahiko garbi dagoela, azkenen maila eusteaz gain, nik uste bai aurtengo denboraldiei begira, fitxaketa batzuk egon dira, ja esperientzia gabe, bai esigituko dutela lehenengo 10 taldeen artean selkatzea. Aurtengoa bazan, aurreko urtekoa bazan pixka mantentzea, baina ja nik uste aurrera pausa eman behar deula, eta bai, 10 talde honen artean selkatzeko helburui jarriko diot morenoi, entrenatzaile berdiei. Eta bigarrengo taldeai, senior mutiletako bigarrengo taldeai, bai nire gure jarriko duten erronka, lehenengo territoa igotzea. Bai, hori bai. Eta amaitzeko senior neskei, berdin, aurten, aurreko urte markatu, mailaz jaitzizian, zoritxarrez, jokalari kopuru gutxi, eta azkenen aurten mantzanoi jarriko duten helburua ere izango da. Temporada ondo jutia, baina lehenengo territoa igotzea. Ikuste zuen bezala, azkenen asko esigitzeten zera nahi, baina bakitelako zuri kirolek artean zen nivel dagoen, zen mailarako jokalari dauen, eta azkenen helburu jarri berdia, aldian altunak ez esango, baina bai, azkenen hemen ez dugu ez barkatuko, eta espero denak irabaztea eta ondo pasatzea jongo gehala. Eta azkenen pixka honekin lotuta ikusten nahi naiz talde bakoitza egiten ari den lana eta progresioa da horretik pixka helburu ambizioa dauek edo helburu potente hauek. Bai, da. Kluban ikuspegitik, lortuko dira helburu hauek edo ez, baina pozgarria da talde bakoitzak behien helburu eta erronka propio horiek izatea. Eta erakuste du pixkat proiektua sendua dela, sendutzen nahi dela eta oinarri onak dazkala. 2026-2027 temporada laizter hasiko deu, talde batzuk hasi dira prestatzen, nola aurre ikuste duzu kontu hau dena?
Bale, hoxe, Jone kondo esan bezala, zehazki talde bat hasi gara aurre denboraldia prestatzen, lehenengo nazionaleko senior mutilen taldea, hasi zian abuztuak 3. Hasi zian urneitako kiroldegin. Azken finean Usurbilgo Oiardo kiroldegia abuztuko lehenengo 2 asteak itxita daunez, han hasi zian entrenatzen, eta orduan pixka urneitako kirolkartei eskerrak eman eta udalai, azkenen laguntzagatikan edo kiroldegiko pista ozelaia usteatikan. Eta gero beste talde daukionean, gehientzuna hasiko da guztuak 17. Aztelena justu Oiardo kiroldegia irekitzekin batea, behi ere bai orduan hasiko dira, eta izango dira senior mutien bigarrengo taldea, bigarren territoko taldea, senior nesken haueta, behi ere bai bigarren territoko mailan lehiatuko gela, gero juvenilen 2 taldeak, bai mutiena eta bai neskena ere bai 17 hasikoa, eta gero kadete nesken hasikoa guztuak 24. Azkenen jokalari batzuk oporretan daude eta pixka horren arira, hasiko dira astebete behan dugu, abuztua 24. Eta gero Benjamin eta Levinak, azken finean ikastolakin koordinauta jungo dira, orduan ikastola astekin batea hasiko liake, eta infantila baita. Eta pixka bain azkenen denboraldia likta ondoen prestatzeko, entrenamenduk itiaz gain azkenen aurre denboraldiko lagun arteko batzuk jokatuko ditue, guztik itxita dazkau elkartetikan. Gutxi gora bera saiatu gea talde bakoitzak 3 lagun arteko jolasten, eta zehazki senior mutilen lehenengo nazionaleko taldeak 6 jolastuko ditu. Alita ondoen prestatzeko, eta azkenen pixkat taldekide berrire etorri dira, ekipo batzutan bajak eta ondia, orduan pixka alita ondoen prestatzeko, aurre ikustegia 3-4 partidu jolaztea taldeko. Bueno, hoxe Julenek esaten bezala, azkenean hor ikusteztan lan asko dago, eta kasu honetan Julenek asko lan indu aurre denboraldi honetan talde guztientzako, eta beak pixkata gipatzen bezala ez da ilusioz eta indarrez, guaz, temporada berri hastea. Bueno, kadete da juvenil mutilak, Euskal Liga irodia, lehen nazionaleko taldean ikusiko dugu baten bat, hor lehenengo nazionaleko dinamikan ikusiko dugu jokalarin bat laizter, ez esate duzu? Leheno aipatuen bezala, aurreko urten lortu genula kadete mutila, juvenil mutilak Euskal Liga igotzia, eta azkenen gure asmoi da, arrobia aukera bat ematia, eta lehenengo nazionalekin pixka entrenatzen eta jolasten hasti. Azkenen Euskal Ligako igoera hon ere bai aukera emango die gazte hauei maila altugo batean lehiatzeko azkenen. Logikak esatiko bezala, Gipuzkoan baina maila gehiago dago Euskal Ligan, eta orduan emango diela aukera hori. Asteburu lehiatzeko, entrenamendutare bai gehiekin juteko, eta bere buruei, buruei gehiago segitzeko. Eta horren erantzuna bai da, aurten ekaina senior mutean 2 talde eukiko ditugu, eta aukera izango bai juvenil mutiago jokalarik, lehenengo nazionalekin entrenatzeko, inkluso batzuk hasi dira entrenatzen, eta juvenil mutietako jokalari batzuk ere aukera eukiko guen. Azken aukera ere bai, ez du jokalarik olaga lortuko. Astero lan egin da lortukoa, behekin ere bai hitzen genuen pixka gure filosofia edo zein izango litzaken, eta aukera eukiko guen bai, baina aukera ere bai, ez zaie zerutikan eroriko. Eta azkenen gure taldean, senior mutilen lehenengo taldean, jokalariko buru nahiko potente bat dakau, eta nik uste da, behengan konfiantza handia dakaula, baina presa ez da, eta ez gala lehenengo momentutik ez juvenilekin edo hasiko, pixkanaka, eta lan egin da. Hoi da, pixkat, edozein kluben erronka edo nahia izate da, ezta? Arrobiko jendia gora itetzea, eta gure kasuan boixen nahi dugu, Usurbilka etxien azitako jokalariz osatu dautia gehien bat, eta nik uste dut gure proiektuan indargunetako bat hoxe beha gara. Gaina nik uste klubak urte batzuk zela arrobia lantzen, arrobia zaintzen, eta azkenen pixka ezagit dut zait
badala ja garaia arrobi hoi goiko mailan ikusteko, eta txiki ikusten dituen jokalari gazte horiek lehenengo nazionalen lehiatzeko. Bueno, irailan bostean ingo deu klubeko taldien aurkezpena, zer da gau prestatuta egun hortako, ze mezu helararaziko dira publiko herriai? Bai, irailak bostean, azken gutzakoi egun berezia izangoa, azken Usurbil Kirol Elkartean egun gisa edo zehaztukoan egun bada, eta azkenen bertan klubeko talde guztiak elkartuko ditugu, eta ez talde guzti bakarrik, azkenen jokalari, entrantzaile, voluntarioak, laguntzaileak, gure jarraitzaileak, azkenen bai izango laguteko egun berezi bat, eta gaina urten zesanik ez, azken fina aurreko urten zutegin ingenun, aurtengoan erabaki dugu Santueneko eskoloi pistan izatea, azkenen Usurbilgo eskolian historia edo pixkat kontuen okita, bertan hasi zen Usurbil Kirol Elkartean historia guztia, eta horregatik aukeratu dugu aurtengoan Santueneko eskoloi pistan izatea egun hau. Eta helburua ez da izango azken bataldiak aurkeztea bakarrikan. Oire bai, azkenen pixkat, jendia adierazi nahi dio ze talde modian, zein izango dian jokalari, zein entrenantzaileak, eta guztioi, baina bai nahi dio adierazi herritarrei, klub batzian dagoen lan guztia, esfortzu guztia, komunitateai bai pixkat ezagutzia benetan zerran klub bat, eta Usurbil Kirol Elkartean atzean dauna, eta bai gutzako irailak bosteko egun hori izango la berezia, eta Bai, gutzat azken finean, Julenek esate duen bezala, betire da eskerrak emateko egun bat baitare, eskerrak jokalari, entrenatzaileai, voluntarioai, familiai, babesliai, behien ekarpenakin ateatzadako aurrea klub hau. Horretik, herriei behaire, gonbidapenei nahi direu berta jutia, eta bertan ingo duen ekitalditxo xume horta, pixket ikusteko eta babes emateko herriko taldiei. Azkenean ikuste dela forma ikonena, kluba denona herri guztia denala erakusteko modua da. Bai, eta nire guztek hiru atxekin batean gala, así que gertuatu. Julen, da zein da burua uste egiten eman dizun taldia udarruntan? Aipatu, batzuk uste guela udara denboraldia bukatzea da, eta direktiba eta bai kirol ardura onda eta entrantzaile eta jokalari guzti gaztuitek gala eskoloi eta klubaz, baina ez da hola. Azkenen udako hilabetea ere bai gorra izatea, ez da esango denboraldiko hilabetea bezain gorra, baina ez dira erresak izaten. Eta aurten zehazki, bura uste dena igual senior mutien taldeak eta senior nesken taldeak, ezta? Senior mutietan entrenatzailea aldatu behar genuen, aldatzeko asmo genekan, eta orduan pixka alde horretik bai entrenatzaileak aurkitu, behaekin elkartu, pixka proiektua azaldu, eta hortan bai indar batzuk jundiala, eta geho baita ere bai azkenen senior mutietan lehenengo nazionaleko taldean zehazki, pixka bain egenula taldea sendotu, aurreko urteko hiru jokalarik utzi du eta pixka bain egenula sendotu, eta orduan fitxaketa batzuk gaiten sehatu eta bertan ere buru uste batzuk edukitut. Eta senior nesketan pixka ere berdin, azkenen baina egin nula taldeak gehiago sendotu, jokalari gehiago ekarri, aurtengo helburua maila, leheno aipatuko nezela maila egotzea, zanez nahi genula pixkat taldea sendotzea aldea, indar batzure jundia. Baina, azkenen, udagan ez gala gehatu egia esan, eta talde guztik eman dizkatela bura usteak, batzuk gehiago ezatu gutxillo, baina, izango nuke laburrian, pixkat bai. Bai, azken finean, kanpotik igual ez da ikusten, baina udaran lan asko da momentua da.
eskubalorien behintzat, eta denboraldia bukatzean, ja momentu hortan bertan hastezea berria prestatzen, eta zentzu hortan Julenek lan asko egin du, eta ezinbestekoa da lan hori denboraldi berria normaltasunez hasteko. Da urten fitxaketa itzulera garrantzitsuik izan da klubian? Bai, mugimendu interesgarriko potente batzuk egon duia. Nik uste berritasun nagusina izan duela Inigo Morenon etorrera. Lehen aipatu bezala, lehen nazionaleko taldeantzako entrenatzaile berri baten bila ibili ginen. Eta Inigo Moreno dator. Berak bere garaien 4 urte intzituen Usurbilgo, bost urte intzituen Usurbilen, jokalari ezela jolasten, eta bere pentsatu genuen, azkenen beha esperientzia handiko entrenatzailea da, urte asko eskualoi mundun, eta pixka behakin elkartu eta ilusioa handiak iztorren, hemengo jokalari batzure ezagutzen zituen, orduan pixka izango genuke berritasun handiena, Inigo Moreno gaina ikustaio entrenamentuan da ilusio eta gogo jasokin datorrela, beraz nik uste berritasun nabarmenena hori. Gero ere pixkat lehen nazionalai lotuta, aipatu Jo Mikel Esperai bueltan dela, 2 urte Zumaian ibili ondoren urtean erabakigu berriro Usurbilea bueltatzea, eta esan ilusio handia intzian nahi, eta intzigun ekipoa eta elkartiai. Eta bi berritasun nabarmendunak horiek, gero aipatu, zene mutien bigarrengo taldea datoztila orain dela 5-6 urte utzi zuen jokalari batzu, Jon Arruti, Igor Sánchez, Markel Egizabal, hiru horiek. Eta baita Ander Zulaika, Zauzti datorren beste jokalariak. Así que horiek esango nituzke berritasun nagusinak. Gero aipatu Kaete Inesketan, Xabi Bertza jaman taldeare June Errasti gehitukoala. Eta horiek, fitxaketa edo berritasun nabarmenak horiek. Eta aipatu guandikan denboraldi ez dela hasi, merkatua zabali daola, eta eusten jokalari, entrenatzaile, laguntzaile, nire kontaktu herriko izu eta idatzi lasai. Guandikan merkatua irikita dago, zabali dago, eta ez deula ez baztertuko. Hoi da, pozgarrena behintzat klubu ezela nik uste ez da, fitxaketakin batea baina etxeko jokalarik eta protagonismo handigoa izatea, eta kanpotik datorrena ongi etorri, nola ez, baina gure lehentasuna beti izango da arrobila mantentzea, onditzea, da etxeko jokalarikin aurrea jarraitzea. Julen da orduan, kirol arduradun modun, udako hilabeteotan zure telefonoa atsedenik izan aldu. Pixka lehen ere aipatu dugu ezta. Egia esan, uda iristeanen jende asko pentsatzeu denboraldia amaitua da, denboraldia amaitua, baina zeitu naze joka urrengo denboraldia, eta hori prestatu behar da, eta horrek lan asko segitze, ordu asko, telefono mugikorren aurrian, ordenagailun aurrian, eta ez da esango igual urteko lanik handiena dela, baina handienetako bat. Eta pixkat, azken udan indako lana, nundi gazko naiz. Lehen nik eta behin, entrenamendu eta lagun artekoen egutegi guztik itxi. Azken nik gerozta azkarro itxi lagun artekoak hobe, ze bestela beste taldea muitzea, behen aiztitue eta zu lagun arteko gabe gatzeza ezta. Gero lizentzira prestatu berdia, urrengo denboraldien jokalarik jolasteko, fitxak, esango benuna. Gero ere fitxaketak lan du. Urte mazkene Inigo Morena, Jo Mikelena, eta etorri ez dian beste milaka personena azkenen ezezko asko jaso ditugu, baina horrela belana suposatzeu. Gero ere udako kampusare antolatze deu, hori gutzako guztu handiak egite deu, baina lan bada. Eta jokalaren jarraipenaren bera dago, beste urte ez jokalari ekimen jarraitzeko, talde guztien plangintzera besatu behar da,
urrengo denboraldiko entrenamendu guztien ordutegira izaztu behar dira, boleikoekin hitzein da, kredegoekin hitzein da, lan pixka dite dugu, udaran egia esan. Baina, azkenen gustura handiz ite dugu, eta azkenen badakigu udarako lan honek denboraldi guztia markatuko gula, edo balitzatuko gula, ezta? Orduan, ez da mugikorra ez ditzaltzen. Azkenean, horri, lehen hori esaten duen bezala, hor isilpeko lan asko dute da, baina oso beharrezkoa da klubak ondo funtzionatzeko kasu honetan, ezta? Eta, zorionez Julen ez gain, ez da magainena Julenen gandago, baina Julen ez gain jende gehiago da horratzetikan pixka lanian eta laguntzen. Eta, hori da azken finean Usurbil Kirol Elkartean indargunetako bat, azkenean jende asko inplikatzea da proiektu honetan, ez da persona baten proiektua, herri baten proiektua da, eta horre eskerrateatzea da guztira. Eta nahiko eitzen nahi alda Usurbil Kirol Elkartea herriko neskamutil guztik eskuologia probatzeko kreizen zer den, Julen? Nik uste nahikoa inoiz ez da, ezta? Bai epatu lanketa ekimen da desente ari gara egiten, eta azkenen pixka lehen aipatuten azkuntzan arrazoitakoa nik uste bai daula, ezta? Aigan kampusa dela, txapelketa dela, amurrioagoa zela txapelketa jolastea, lehen nazionaleko partidu betxean jolastitugula, horrek azkenen ere bai Usurbil Kirol Elkarteko ez da egin nola azaldu, puztea gaitula, ezta? Eta aukera denei emate dio, bai internet etortzeko, bai gure partiduta etortze ikusteko, eta nik uste baietz gauza egiten nahi gala, denei emate dio aukera Usurbil Kirol Elkarten probatzeko, eta hortan nahi gala, nahikoa da noez, ez dakit baina bai gala. Bai, da. Ez, azken finean, herri baten kluba beha, eta gure ardura da, nik uste dut, kirola geho eta jende gehien gana iristiaraztea, edo behintzat azaltzea, aukera hori badala Usurbilen, ezta? Eta garrantzitsua da hortako, inorrez ez da dila, sentitu kanpuan daunik, osto da Usurbil Kirol Elkartean ateak, beti irikitean godia denentzat. Da zein da Usurbil Kirol Elkarteak, Usurbilko herriai egite dion ekarpenik handiena, Julen? Ekarpen nik uste esentit izkigula, ezta? Herriai, nik uste baietz. Ekarpen asko izkigula, baina nik uste handina, jokarik ez pertsonak ez da, azkenen gu eskologia lantze deu, eskologia jolasten da eraguste jau, baina bai lantzitugula errespetua dela, kompromisua, talde lana, laguntasuna, bai lantzitugula azkenen bizitzako persona bat izateko aspektu garrantzitsunak, ezta? Eta nik uste ekarpen handina hoi izango gala pertsonak ez da azkenen aur eta gazte askokin ibiltzea, eta bai dutze gula oso garrantzitsua dela ondo eztea. Eta, gero ere bai epatu astebururo kiroldegin sortzean giro ez da, nik uste bai dela ekarpen politikoa ere bai herri jantzat, asteburu jardoa gertuatu, gurasua diala, lehenguzu diala, familikoa diala, umea diala, eta kiroldegin giro ona egotea. Ez da, nik uste bi ekarpen horiek, bat pertsona zela aztea eta ezitzea, eta bestiak giro osasuntxu, osano bat sortzea hoi ardo kiroldegin. Nik uste gure nortasun bereizgarri doi, esango nuke, kirol emaitzako hobiak izango dira, okerragoak izango dira, baina herrian uste duen aztarna nagusitako bat, hoi izango nuke dela, azkenien baitere belaunildi diferentiak elkartze ditugu, voluntario askokin lan egite dute eta aktibatu egite ditugu, eta komunitatea herri bezalare indartu egite dela nik uste dut, eta horrek emate jo azkenian benetako zentzua kirol elkarte bezala egite duen lan horri. Hauain ja bukatzaldea, Jon, hitzako galdera, herriko klubak elkarte bakarrean
biltzen o lanen nahi geha, moa izateo gai geha, bai. Nola dekoa da asuntua, nola dekoa elkarrizketak? Bai, bueno, elkarrizketak normaltasunez da nik uste giro honian dijoa zela. Azkenian pelota elkartea, futbol, voleibol da eskubaloi klubak mai berian bueltan gaude eseita, Usurbilko kirolantzat egituraik onena lortzeko Usurbilko udalak gidatuta, ezta. Prozesuan hasiera fasien gaude alare, hainbat gehi landu behar den dikan, eta horretik pixkat zuhurtziaz itzen edo, ez dugu gauza asko publikatuko, baina bai adirazi ondo eta gironian goazela, eta behintzat hitz egiten nahi gala eta aurrea goazela, ezta? Eta gauzako xe, danon artean abekerri entzun eta adostatasuna bilatuz behar ditugu. Bai, eta horrez gain bai pixkat jakiro ikuspegitik handa eta zentratuta bai gure ustez aukera, nire ustez behintzat aukera polita eta interesgarri izan daitekela, azkenen klube elkarlanen aituta bai zaitela baliabideak eta aprobetxatzeko aukeroi daola, eta kirolari ere bai aukera gehiago emateko eta eskaintza potologoa egiteko. Eta bai, jonek esan duen bezala, bai dala garrantzitsua nire uste momentu hautan, gauzak patxadaz, lasaitasunez, burua ipareak buelta eman da erabakiak hartzea. Ez da hola presikan, eta bai, erabaki nahiko potenteak diala iruz zait, orduan bai irutzea importantia, azkenen elkarrizketa egitea, bakoitzaren ikuspegia plazaratzea, eta bai, hartu ergo erabaki, kontu handiz edo bai, hartzea. Baina bai irutzen zait aukera oso interesgarri izan daitekela eta polita. Bai, aurrera pausu garrantzitsuk pixkat ematen jute denean, azkidiei eta herritarei oroar jakinaraziko dilegu garrantasunez, eta bola ulertze dugu prozesu hau. Eta orain amaitzeko labur-laburrean. Mendia ala hondartza? Ni eztenak? Venga. Hondartza nik. Nik hondartza inguru hoi. Erasua ala defentsa? Nik horretzera zanantzak, nik erasua. Defentsa, nintzago, defentsa. 6-0 ala 5-1? Ni 6-0, bai, beti da nire Usurbilen hori landuen ni bintzat pertsonalkia 6-0, bai. Nik Julenek esateuna, baina intensia handiakin. Kontraerasoa ala eraso estatikoa? Nik estatikoa. Nik kontraerasua esango nizuke, baina intensia handiko defentsakin, hasita. Entrenatzaile zorrotza ala hurbila? Nik zorrotza, nik uste. Nik esan nuke zorrotza lehenbizi eta gehokoak. Ez ditxu Berasategi ala Eneko Furundarena? Nik uste bilak. Bilak? Bai? Nik ez dakit testi esan nuke, eta? Oze esatezu? Ni bilak. Bilak? Bai. Usurbil hitz bakarrian? Zer esatezu? Zakit, nik igual etxia egola esan nuke. Ni sentimendu bat, venga, sentimendu bat. Eskerrik asko hau dana ikusteagatik, eta espero dugu eskualoi zela ingurun alkar ikusiko dula. Eskerrik asko.